Alde Zaharreko talde transfeministatik auzoan bizi izan den azken erasoa dela eta behin eta berriz erasoa jasateaz nazkatuta gaudela adierazi nahi dugu. Erasotako emakumeari gure maitasun eta elkartasun guztia helarazi nahi diogu. Argi daukagu gure auzoa ez dagoela logika cis-heteropatriarkaletik kanpo eta bertan egunero gertatzen direla egoera zapaltzaileak. Azken hilabeteetan hainbat eraso salatu ditugu emakumeen eta nortasun disidenteen aurkako indarkeriaren gorakadaren isla argia direnak. Matxismoa gure auzoan zehar dabil eta nazkatuta gaude. Askatasunean bizitzeko eskubidea dugu, jazarriak, erasotuak, iraunduak izan gabe, babosorik jasan gabe. Indarkeriaren gabeko auzo bat nahi dugu, eta hori errespetatzeko gai ez direnak soberan daude. Aztak lanean jarraituko du auzo hau guztientzako leku segurua izan dadin. Baina azpimarratu nahi dugu hau mundu guztiaren ardura dela. Jendarte osoaren erantzukizuna da beste gizarte eredu baten alde egitea. Libre izan gaitezkeen beste jai eta auzo eredu baten alde. Sanferminetatik aste gutxira, inoiz baino beharrezkoago ikusten dugu antolakuntza feminista. Erasoen aurkako autodefentsarako tresna gisa. Gainera, uztailaren 4ko gaueko manifestaziora deitzen dugu. Pertsona guztientzako espazio seguruak aldarrikatzeko. Matxiruloak, ez zarete ongi etorriak. Erasoen aurrean, autodefentsa transfeminista. Gora Alde Zaharra feminista, gora borroka feminista.